esan ziguten proiektu bat iteko, onkologiko eta biomagunei buruz, eta banei onkologikoko partea tokatu zait, eta petari buruzko informazioa biltzea izan da nire helburua. Eta petean kantzera detektatzeko proba bat da, hemen fluor deglukosa erradiofarmakoa erabiltzen da, eta radiofarmako horrek dakan glukosai esker zelula tumoraletan pilatzen ditea eta horrela detektatzeko erresagoa da. Ni hemen onkologikoan petean ibili naiz eta hemen pazienteen harrera indet, gero ere behai esplikatu pixka zemuz zertazoan proba eta gero erradiofarmakoaren harrera eta injekzioa pazientea eta dena. Oso gustu egon naiz, giro oso polita, denak oso jatorrak eta oso gustua egon naiz, ondo.